gipuzkoarroi eguneroko bizitzaren ikuspegia. Gauza bakoitza nora bota pentsatzen dugu gaur egun. Eta ekintza txiki horrekin, kontziente egiten gara gure bizimoduaren hainbat ezaugarriz. Batez ere, janarikondarrak bereizten hasi garenetik. Esaterako, gauzen balioaz jabetzen gara. Jada, erabilita bota ez dira ekintza automatikoak. Kontziente egiten gara baita ere etxeko elikaduraz. Izan ere, organikoaren pertza gure ispilu ere bada. Eguneroko parte egin zaigu ximurtzea, desegitea, eriotza, lurrusteltzea. Hitz horiei leku egin diogu gure elkarrizketetan, gure sukaldean eta gure etxe aurreko lurrean ere. Eta erosketak egiterakoan nahiago ditugu zorrorik gabekoak. Gero etxean alperrikako lekua hartzen baitigute. Eta lortu da, norberaren sukaldeko kontuak ziren gai guzti hauek, gaur egun herriko ekonomia eta politikaren gai zerrendan garrantzitsuak izatea. Eta zikloak bueltan ekartzen digu munduan balio handiena duen hori, lurra, lurrustela, lurgorotza, denik eta lurrik emankorrena bizitzaren ernegarri. Gaur egun, Gipuzkoarron laurdena ari gara aurrera egiten denok, bai lurra eta bai pertsonok, hobeto biziko garela bermatuko digun bizi ereduan. Egunero ari gara probatzen baietz, posible dela, sortzen dugun hondakinen 80% gai kabitzea, eta organikoa ere bereizita bildu eta kudeatzea. Eta eguneroko ekintza txiki hori ari zaigu aldatzen konsumitzeko eta bizitzeko modua. Eta ja, erraustegiaren mamuak ez digu beldurrik ematen. Begitara begiratzen diogu erraustegiari eta irriparrez esaten diogu. Ez duzu tokirik gure bizitzetan. Ez zaitugu behar? Zertarako zarazu erraustegi? Gure seme-alabei 350 milioi euroko zor publikoa lepoaren bueltan lotzeko? Herritarron osasuna arriskuan jartzeko? Minbiziaren tombola makabro hortarako boletoak banatzeko? Gehiago kontsumitzearen kultura bultzatzeko? Zaborra neurrigabe hazteko? Urrunetako herrietan zaborra erosi eta gure karreterak eta errepideak kamioiez betetzeko? Edo lurra izan beharrean bizitzeko lurra izan dadin espekulaziorako eta zementuaren negoziorako? Zertarako zara, erraustegi? Zer balio du gehiago herritar denon bizitzak baino? Erraustegiaren bidea baino askoz bide emankorragoa da eguneroko ekintza txiki batekin lantzen ari garena. Eta pausoak eman nahi ditugu bide hortan. Murrizten jarraitu nahi dugu herritar bakoitzak sortzen dugun hondakin kopurua. Elikagai osasuntsuak bakarrik ekarri nahi ditugu etxera. Bizitzaren zikloak kudeatzen burujabeak izan nahi dugu. Eta auzolanari irekita dagoen kudeaketa publiko arduratsua eta gardena nahi ditugu. Eta azken batean bai, bizitzeko elikagaiak eta objektuak behar ditugu, baina horietatik lur bizia sortzen jarraitu nahi dugu. Eta ez gure osasuna eta ingurunea kutsatuko duten hodei eta hondakin toksikoak. Eta Gipuzkoarron laurdena dagoeneko praktikan hala ari garelako, burua duenak ez du erraustegirik nahi bere herrian, eta bihotza duenak ez du nahi beste inoren herrian.